Planeta globalizatu eta gero eta berdinago honetan, Mongolia da zaldi baten gainean inolako mugarik gabe ibiltzeko herrialde bakanetakoa. Eta bostean, Milak eta biok Mongoliako iparraldera joan ginen. Txuka itzultzaileak eta taxagitariak lagunduta. Hosbol lakutik Ulan mendietara. Hau da, ekialdeko taigara. Orain elurren hartzaileak ezagutzera. Txahatanak ezagutzera, hain zuzen. 18 urte geroago, 2023an berriro itzuli gara Mongoliako iparraldera. Darjat eta Txatan familiak berriz bizitatzera, baina oraingoan gure bi alabekin, Usuerekin 12 urte eta Garazirekin 9 urte. Bat kapituluan kontatu genizuen bezala, Ulan Bator hiriburua ezagutzen ibili ondoren eta hainbat tramite eta erosketa egin ondoren, hegaldi bat hartu dugu Moron hirira, Hosbol probintziako administrazio hirira, hain zuzen. Airetik Mongoliako gune zabal eta bakartiez gozatzen hasi gara. Eta azkenean, Leiatiatik Moron hiri txikia dakuzagu. Hiriaren zatirik handiena, Ulan Batorren bezala, partzela karratuez osatzen da, eta partzela bakoitzaren barruan etxe bat dago. Duela 18 urte, etxe txiki horiek ger arruntak ziren, badirudi ezer gutxi aldatu dela Moronen. Aireportutik irtetean, Azak egin digu harrera. Berez Aza ingeles irakaslea da herriko eskola batean, baina udan, turismoan, gidari eta interprete bezala aritzen da. Gure kasuan, zaldi gidariak bilatzen lagundu digu, baina ez da gurekin etorriko. Ezin baigaitu lagundu hain luzea den espedizio batean. 22 eguneko espedizio. Moron, Kovsgol probintziako hiriburua eta administrazio zentrua da, eta 52.000 biztanle ditu gutxi gora bera. Erdigunea, sobietar estiloko plaza tipiko batek osatzen du, eraiki gehienek bezala. Ospitalea, museoa, antzerkia, posta bulegoa, 9 eskola eta 15 haurtzaindegi ditu. 34 megabatioko zentral termiko modernizatu txiki bat ere. Herritar gehienak kanpokaldean bizi dira. 2014tik Ulan Batorrera konektatuta dago 900 kilometroko errepidez. 10 eta 12 ordu bitartean gidatu behar da. Gaur egun, autoen 80% Toyota Prius motakoa dira. Naiz eta oraindik ere lur orotako uaz ibilgailu errusiar gutxi ikus daitezke. Duela 18 urte Mongoliako asfalto gabeko belarbideetan errege ziren kotxe hauek. Ondo gozaldu ondoren, espedizioa prestatzen hasi gara. Lehen lana, espedizioaren lehendabiziko 5-6 egunetarako janaria erostea. Merkeena herriko merkatura joatea da. Noski, falta ezin direnak txotxak dira. Gainera, uretako katizkak eta fontxak ere erosi behar ditugu. Aurtengo uda bereziki euritsua izaten ari baita. Han eta hemen goiza azkar pasatu da.
Arratsaldez Hatkalera bideiatu dugu Azaren autoan, 100 kilometroko errepide asfaltatuan 2 orduz. Duela 18 urte errepiderik ez zegoenean, 4 ordu behar izan genituen. Hatkal herria da zaldi gaineko gure espedizioaren abiapuntua. Hatkal herria, Kufzgul lakuaren hegoaldeko muturrean dago kokatua. Portu bat du, antzina Sobietar Batasunetik Mongoliara petrolio produktua garraiatzen espezializatu baitzen. Udan itsasontzietan zehar eta neguan lako izostuaren gainetik kamioiez. 2008an, Hatkal, Mongoliako sare elektrikora eta telefonia mugikorreko zerbitzuetara konektatu zen, baina gaur egun oraindik ez dago iturriko urik etxeetan. Herritarrak 2007 guztira lakura jaitsi behar dute ur bidoiak betetzeko. Hala ere, turismoaren industria da sektore ekonomiko nagusia gaur egun. Bizitariak Hatkaletik igarotzen baitira Kufzgul lakuaren ertzean dauden turismo guneetara. Etxe hauetako asko, Ulan Batorreko biztanle batzuen udako egoitzak dira. Azak ere badu etxe txiki bat, Hatgaleko eskolan irakasle izan zen garaikoa. Bertan lo egin dugu gure espedizioarekin hasi aurretik. Amatxe gabe, zurlea, bosten. Suave, regula. Okela mostren egara, egosteko, okela pregiduta eramango dugu, ja pregiduta horrela egun bihago konservatzen. Espedizioaren lehen 3 egunak Kufzgul lakuaren mendebaldeko ertzetik zamalkatuko dugu, Hatkaletik Jiklejim Am izeneko lautada bateraino. Abuztuaren 5ean, goizeko 8etan, mama eta bata iritsi dira, 9 zaldirekin. 2 eguneko bidaia egin dute, euren etxeetatik ona. Aurkezpenen ondoren, ekipaje osoa muntatzen hasi dira, hurrengo 22 egunetan gurekin eramango ditugun 3 samazaldien gainean. Ordu eta erdi beranduago, prest gaude espedizioa hasteko. Tamalez, hasi eta gutxira, zerua estali eta euria hasi zaigu. Ez dugu horregatik gelditu, pontxoak jantzi eta aurrera. Bazkaria ere euripean prestatu eta jan behar izan dugu. Mama eta baptak ez diote euriari beldurrik, izon gogorrak dira. Arratsaldeko hasieran, Kufzgul lakuaren ertzera iritsi gara. Errepidea ikustean, sorpresa eta etsipena sentitu dugu. 2005an errepide hori ez zegoen. Kanpaleku turistiko guztiak horiek ere ez zeuden. Hogeita 5 kilometro eta ia 7 orduko ibilbidea egin ondoren, lehen egunerako nahikoa izango da. Eta leku on baten bila gabiltza, akanpatu eta gaua pasatzeko. Pinuz eta alertzez beteriko eremu honetan.
Usuerietan hiri berriz, ura biltzeko lana egokitu zaigu. Ilunabarrak irudi ikusgarri hauek eskaini dizkigu. Gaurtik aurrera hauxe izango da gure eguneroko errutina. Gozaldu, kanpamentua jaso eta zaldiak zamatu bezain laster, Hobsgau lakuaren ertzetik jarraitu dugu. Baso tramoekin txandakatuz, 2 egunez jarraian, abuztuaren 6an eta 7an. Abuztuaren 6a lainotua da, baina euririk ez. Lehendabiziko kilometroak errepidearen eta jurta turistikoen ondotik goaz. Poliki hauek utzitzen doaz, eta azken asentamentuak atzean utzi, errepidea bukatu eta benetako naturan hasi gara zamalkatzen. Gaur ere, arratsaldeko 5etan, bigarren jardunaldia amaitutzat eman dugu, 25 kilometro inguru egin ondoren. Euri mehatxua daukagu. Bata eta mama zaldiez arduratzen dira, eta gu berriz, 2 kanpadendak ipintzeaz. Bata eta mama adituak dira so egiten, garazik eta biok ikasi nahi dugun zerbait. Jarri papela. Erreusaino. Ya está, Bueno, chico. Pues polo. ¿Tengo? Ahora que tengo. Mi. Ajá. Baina gure lana ura jasotzea da Hobsgau lakutik. Urarekin jolastea ere divertigarria da. Bi kanpadenda daramagu, berde kolorekoa guretzat eta gris larrosa kolorekoa bata eta mamarentzat. Plumarro. Hirugarren egunean, eguraldia zoragarria da lakuaren ertzean zabalkatzen. Hobsgau lakua Mongoliako ipar-mendebaldean dago, ekialdeko Saian mendien oinean. Hobsgau lakuaren iparraldeko muturra Mongolia eta Siberiako mugatik 15 kilometrora dago. Asiako urgezako bigarren lakurik handiena da, Baikal lakuaren ondoren, Siberian, eta Mongoliako urgezaren 70% du eta munduko urgezaren 100%. Ura edangarria da eta oso gardena. Itsas mailatik 1655 metroko altitudean dago. 136 kilometroko luzera du eta 36 kilometroko gehienezko zabalera. Sakoneran 262 metrora heltzen da. Parke nazional gisa babestua dago eta Yellowstonekoa baina handiagoa da.
llama fuerte aquí. Venga. Fermintxo izena jarri diogu soltetoan samazaldiari. Bere bolara doa gehienetan, eta zuzendu egin behar zaio. Txau! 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 Opa! Txai. Woo! Wow! Lakua gure eskuinean, ekialdean dago. Aldiz, eskerretara, mendebaldean, Horidoxaridak mendikatea dago, 30 kilometrotan zehar. Haren magalak pinuz eta alertzez beteta daude, eta haien berdea, hodeien gris ilun eta mehatxugarrien azpian gainditzen da. Adi zaldi libreen talde honi. Hodeiek ere irudi ederrak eskaintzen dituzte laku barearen gainean. Egun zoragarri baten ondoren, baina jada nekatuta, bata eta mama kanpatzeko tokion baten bilata biltza. Jazta, heldu gara! Mila eta biok 2005an kanpatu ginen leku bera da. Bidaia hartan gure gidari izan zenaren etxetik gertu. Orain, inor ez da bizi hemen. Non egongote da orain Daxa? Biziko ote da. Zua, Biharko, gorde biharko. Hehe, garaziretan hiri berriz ere ura jasotza tokatu zaigu. Eguzkiak bera egin du eta laster euria egingo duela dirudi. Oheratzeko ordua da.
Abentura 3. atalean jarraituko dugu. Ezazu galdu.